Bai, Jon, azken aldi zurekin hitz egin genuenean, Anden iparraldean zenbiltzan, eta gaur arte, orain arte, nondik nora ibili zara? Buenos Aireseko orain zauen lekura arte? Bai, Argentinako ipar-mendebaldean ibili gara, kilometro jan ederra egin dugu, autobusez, asfalto mordoa eta hautsezko bideak ere bai. Argentinako ipar-mendebaldeak ez du Argentinako hegoaldeak, Patagoniak gainako zona, baina leku miresgarria da, eta benetan paisaje zoragarriak daude. Boliviako ertzeraino joan gara eta ara hurbilduela jendea azalez eta mamiz aldatzen da. Askoz handetarragoa da, askoz ilunagoa eta izaera ez ere abeikorragoak. Buenos Aireskoak jatorrak eta abeikorrak dira, baina pixka bat arroskoagoak dira eta gozatu egin dugu iparralde horretan. Zaldiz ere ibili gara. Bai, Jon, ikusten dugu paisaia behintzat izugarri aldatzen dela, ez da? Eta zaldi gainean, ara, Jon, paisaia izugarri aldatzen da eta ezin aspertu. Bai, bi gauzak batzen dituzte argentinar guztiek. Bat, politikariak gorroto dituztela eta bi zaldiekiko afizio gogorra. Ia patologia bat eta gautxoak non nahi daude eta gautxoien atzetik zerbait ibili gara bai. Eta hori, paisajeak zoragarriak dira, ez dira hegoaldekoak bezain ezagunak, baina miresgarriak dira. Eta bat apartatzekotan, bidali dizkizuet irudiak, Aksibiko arroilak aipatuko nizkizueke, ez ditu inok ezagutzen, nik entzuterik ere ez nuen, eta zerbait irakurri dugu Argentinaz, eta da alako zintzur arroi estu batzuk, gorri-gorriak, eta formazio geologiko harrigarriak daudean, hori dago Kaltsaki bailaratan, eta hori, zinez harrigarria da, batetik lekuaren edertasuna eta bestetik nola ez duen zona handiagoa leku horrek. Aksibi, Kalkan, bertako hizkuntza zaharrean, sua edo argia biltzen duen parajea da hori. Bai, oraintxe ari gara benetan irudi ederrak ikusten Aksibiko arroilean barruan sartu zarela, ikusten zaitugu. Zer sentitzen da, Jon, hor barruan? Nola sentitu zinen? Hor barruan, turista bat bezala, Xabi. Baina, pixkat atxeden bat hartu dut. Ara, 3 hilabete egingo ditu etzi, Ameriketara etorri nintzela, eta behar genuen pixka bat paisajeak ikusi eta kazetaritza lanari lagatzea, eta bueno, ara joateko gomendatu zian aspaldian Buenos Airesen bizi den euskaldun batek, eta estimatzen diot aholkua merezi izan duelako.